Gustatu zaizue? Galderik bai. Tanamatu ez ondo? Nola entzitu zuen horiek? Plastikako garaian da. Kartoiakin. Kartoiai forma ematen. Explika hau bana-banan. Oso polita. Estatzen gilatikan, eusita batzu, bueno. Eta, gero, alkatz bat hartu da. Alkatz bat hartu, eta honi kartoia osatu benetzion. Horako, pusketak. Eta ondio bai. Eta gero, holtartean, soka katea da, eta bueltaka ibiltza. Gure eta bera da. Atainai hemen, nola berez etzan ondo goten bai, gana jarri ondo goteko. Ataina nahikarik indeko da. Hau, zean, genuen, hemen ipari jo sartu duke pastxinak ondo jarri. Api hauen tarten alkatzua sartu hemen, zea badaka, Kablea paretai eusteko arandela. berez kableekin zehatzekoak. Eta hau regla bada. Eta hau kartoi pusketa duzea, eta ez ikustuko pastilinak zehatatu. Hau gure kartoiakin pastilinak dagoela. Hemen erdi, arkatz bat sartu genion puskatia ezela. Eta gero pinta hori. Hau egin du pastilinakin eta pintura bat. Egio karteuta. Eta beste zurua. Eta zurua. Eta arrautu egin genuen ikartoi pusketa puskauta gero pinta. Zueke arrampa baten eserita zaudete denak. Nua dago, hau kartoi pusketa bada, eta kartoia duela genuen, eta bere korra genuen. Zuek ikusteko egin genuen, hemen hanka batzu bezala jarri genuzkion postek, eta gero hemen azpindana ura dotea. Pastelina. Bai. Pastelina. Bomba! Gontzi pakena. Beste galdera bai? Bai! Zer? Nahi duzu gontzia? Nikolai. Yo no puedo.